lagunok, gabonak hurbil ditugu. Eta izatekotan Jesusen jaiotza eta zehazkan egoteak hainbatetan guri iradokitzen digu gure birjaiotzea. Gu jaio biologikoki behin bakarrik jaiotzen gara, baina gure izaeran espiritualki behin eta berriro jaiotzen ari gara. Bizitzak berriz biziarazten gaitu eta hor gabiltza nolabait bizia hartzen eta biziaren doaina gure egiten. Horregatik, Jesusen jaiotza ospatzean, nolabait da ispilu bat ikusteko nola gu behin eta berriro bere espirituaren bidez, gizatasunean aurrera goaz, osatzen ari gara, zeren gu espiritua, animoa, bizikemenaren bidez azitzen goaz, garatzen, eta nolabait hori ere birjaiotze bat da. Beraz, ospatzen baldin badugu pozez Jesusen jaiotza da, berari diogun leialtasunagatik eskergarri egiten zaigula, bera ezagutu izana, bera gure bizigidari egin izana, eta gu bere urratzen atzetik jarraituz, gero eta gizakiago egiten. Bera baldin bada gizakiaren semea, gu ere gara gizakiaren seme. Are eta sakonago, are eta gehiago. Eta hori da nolabait partekatzen duguna egu berritan. Jesus jaio zela, gu espiritualki behin eta berriro hobetzen eta birjaiotzen joateko. Duela 4 igande, abendualdiaren lehenengo igandean, evangelioaren mezua zen, egon adi, egon erni, bizitzak zer ekartzen dizun, eta bigarren mezua izan zen. Doatxu, Mariari esan zioten, alaitu zaitez, doatxu, biziak oparitzen zaituelako, biziak ematen dizkizulako hainbat aukera, berari eta guri. Mariari esaten ziotena, guri ere bai, doatxu sentitzea. Eta Mariak esan zuen bai, onartzen dut, biziak dakarrena, nere bizitzan bizia gero eta gehiago sakontzen delako eta errotzen doalako. Gaur egunean, badakigu, otsailetik ona, kanpo baldintzetan, bizitzaren kanpo baldintzetan, ziurgabetasuna bizi dugu. Aldatu zaizkigu ziurtasunak, eta geratu gara ziurgabe. Eta hainbat gauza ikasi ditugu oso argi daudenak. Ez du balio batek esatea, nik nahi duena egingo dut. Ezin duzu, ze besteentzat kaltegarri izango da. Baina izan da aukera bat ere, gero eta sendoago bizitzari bai esateko. Eta hortan gaude, abendualdiak prestatzen gaitu, berriro gure espiritua zabaltzera, eta birjaiotze prozesu horretan jarraitzera. Eta horregatik, 4 igande horietan, mezu nagusiak izan dira. Ernegon, doatxu zara, ez beldurrik izan, bai esan, eta horrela aurrera jarraitu. Pozgarria da gugan gertatzen dana, eta horregatik batzu besteekin kristauok halako empatia batez alaitzen gara amankomunean egu berria elkarrekin ospatuz. Eta guretzat sekulako aukera da. Ez da errutina bat, da baita ere bizi berritz. Ze irudi honek, Jesus jaioaren irudiak ematen digu guri ernetzen eta goratzen ari denaren berri. Zer da? Bizia. Eta hori nola landu? Lantzen dugu eguneroko bizitzan. Egunean tokatzen zaiguna egiten. 1963an, John Kennedy zegoen presidentzarako hauteskunde kanpaina. Eta mitinak amaitzen zituen. Historio bat kontatuz, berari gustatzen zitzaion,
kontatzen zuen eta jendea jartzen zen txaloka, izugarri. Bera kontatzen zuena zen, 19. mende amaieran gertatukoa ordezkarien ganbaran. Ari ziren ordezkarien ganbaran saio bat egiten, eta han bat zegoen ordezkarien talde evangeliko bat, eta esan zuten, aizu, leiotik ikusten da eguzki eklipse bat datorrela. Utzi dezagun saioa zeren munduaren azkena dator. Eta ganbarako presidenteak, Deibentrop jaunak esan zuen, ez, eklipsea datorrela eta eklipsearekin munduaren azkena. Ez bada horrela, ez dugu ezer galtzen jarraituz saioa. Eta etortzen bada, nik nahiago dut, arna esala munduaren amaiera, nere lanean nabilela. Beraz, esan zien, piztu kandelak, eklipseak utzi digu iluntasunean, piztu kandelak eta jarraitu dezagun saioari. Antzekoa tokatzen zaigu egitea eguneroko bizitzan. Jarraitu, eguneroko xehetasunak ematen dizkigute biziak dakarkigun sakontasuna eta horten gaude. Sakontasuna batzutan, gehienetan, errealitate txikietan aurki genezak. Begira, Mariak jainkoa bere barnean sentitzen zuen. Eta Mariak ez zuen nolabait soilik jarraitu jainkoa dela jabe ahalmen handiko bat, baizik eta jainkotasuna aurkitu zuen bere semetxo txikian. Bizitzaren minuskula horretan esan zuen. Hor ere badator jainkoaren oparia eta horrekin postu gaitezen. Beraz, postu gaitezen. Jesusek Kristo bezala guri eman digun espiritua, postu gaitezen. Espirituak guri ematen digun garapena, eta hau partekatu dezagun alaitasunean. Garai honetan, agian oso pozik ez gaude, baino lasai bai. Egon behar dugu lasai gauden lekuan eta gure honena partekatzen. Orain bezala, hemen bezala. Horrela gaude Eguberri eta Gabonetarako bidean. Eta horrela sendotzen da gure leialtasuna eta leialtasun horrek zabaltzen digu maitatzera. Sortuak izan bagara, maitatzeko izan da. Eta maitatzen dugunean, orduan gure betetasuna sentitzen dugu. Jainkoaren izpiak sentitzen ditu. Evangelioan bezala, jainkoa gure bizitzara pixkanaka, pausoka datu. Onartu dezagun ere, aurtengo Eguberriak guretzat alaigarri izango dira. Eta poz horrekin, orain aitortzen dugu kredoa zutik ipiniz.